Brexiterako akordio bat adostu dute Europako Batasunak eta Theresa Mayk, baina inor gutxi poztu du albisteak. Zatiketa politikoa nabarmendu eginda Londresen. Ministro batzuek dimisio eman dute, kontserbadoren alderdia zatituta dago eta ez dago ziurtatuta akordioak berradina boto jaso ditzakenik Westminsterren. Baina zergatik daude haserre Brexit zale gogorrenak. Funtsean Mayri leporatu diote amore eman duela eta austura ahul bat adostu duela Bruselarekin. Badago kontzeptu gako bat akordioaren muinean dagoena eta da aduana batasuna. Bi alderen arteko merkataritza errazteko sistema bada. Aduana batasun batek kanpora begirako muga zergak bateratzen ditu eta barrura begirakoak ezabatzen produktu jakin batzuentzako. Europako batasunak aduana batasun bat sinatuta dauka adibidez Turkiarekin, Andorrarekin eta San Marinorekin. Bai, komeni da bereiztea zer den merkatu batasuna eta zer aduana batasuna. Merkatu batasunean lau askatasun daude. Libre mugi daitezke pertsonak, ondasunak, kapitalak eta zerbitzuak. Aduana batasunean ez. Kanpo uzten dituelako produktu eta zerbitzu asko, esate baterako nekazaritza, arrantza, zerbitzuak eta kontratazio publikoak. Beraz, kanpoan geratuko litzateke Erresuma Batuaren ekonomiaren zutabe nagusietako bat ere, finantzak. Kanpo geratuko litzateke baita ere pertsonen mugimendu askea. Motzean esateko, Erresuma Batuak immigrazioaren giltza berreskuratuko luke, baina trukean ez luke ezer esanik izango nazioarteko merkataritzan eta zaldu egingo litzaioke Europako Batasuneko merkaturako sarbidea ere. Bai, akordio hau printzipioz trantsizioaldi baterako da, 2021ko urtarrilera arte, bi aldeek etorkizuneko behin betiko harremana adostu arte, eta aduana batasuna sartu dute akordioan Irlandan muga gogorra saihesteko, baina korapilo hori soltatzeak ez du mataza oso askatu.